Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur maiatzak 29 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Pobreziaren eta gizarte bazterketaren aurkako Nafarroako sareak 30 urte betetzen ditu aurten. Eta honen ibilbidea eta urteurrena ospatzeko egin dituzten hainbat jarduera eta egingo dituzten hainbat jardueraren inguruan hitz egiteko Gara Gonzalezekin egongo gara. Eta beste alde batetik, Maite Lunbierrekin egongo gara, Aritu Elkarlaguntza saretik datorrena. Aritu Elkarlaguntza sareko kide bat atxilotu zuten duela 3 aste eta egoera hau salatzeko manifestazio bat egin zuten Udaletxe plazan. Eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1937an, euskaraz hitz egitea debekatua zegoela jakinarazi zuten Donostiako agintari frankiste. Urte bat geroago, 1938an, Lizarran Kasimira Handiarenak bera armak oihukatu zuen militarren festa baten erdian. Egun berean baina 1987an Donibane Loitzunen eraikitzen ari ziren McDonald'sen aurka lehergailua jarri zuten IKAKek. Eta bukatzeko 2016an Donostian eraiki asmo zuten eraustegiaren aurkako kanpaldia abiatu zuten Gipuzkoa zutik lelopean. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean bisita gidatua egongo da euskaraz Javier Mangadoren eskutik. Iratiko trenaren ibilbidea Iruñean zehar izenekoa. Arratsaldeko 5etan izango da eta irteera Takonerako portale berritik egingo da. Iratiko trenaren ibilbidearekin Iruñeko zabalguneak nola eratu ziren eta bertako arkitektura mota ezberdinen aldeak ezagutu ahal izango ditugu. 2 egunetan osatuko dugu. Lehenengo zatia, lehen zabalgunea, portale berrian hasi, aduanako txokoa, Sarasate pasalekua, Gaztelu plaza eta Diputazioko jauregian amaituko da. Iruñeko lehen zabalgunea. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan, Bidaide taldearen kontzertua egongo da. Kantu eta hitza musika zikloko osteguneko hitzorduan, Bidaide taldearen txanda izango da. Arratsaldeko 8etan hasiko da kontzertua O plazan eta sarrera doakoa izango da. Euria eginez gero erraldoien txokoan izango da emanaldia. Beste alde batetik Flop Kultura bideo podcastak laban eta publikoarekin eginen du denboraldiko azken saioa. Euskal Herria Irratiak ekoizturiko Flop Kultura podcasta Iruñeko Laba elkartean eginen dute maiatzaren 30ean. Arratsaldeko 7etan hasita eta publikoarekin. Gonbidapenak 6etatik aurrera banatuko dituzte, Laban bertan, amaitu arte. Luxuzko 2 gonbidatu izanen dituzte, Peio Reparaz eta Eusko Printzes. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Palestina estatu gisa aitortzea bakeari laguntzea dela defendatu du Sánchezek. Israelek juduen genozidioa bultzatzea leporatu dio. Presidenteak argudiatu du ez dela inoren aurkako erabakia eta Israel herri laguna dela. 1967ko mugekiko aldaketarik ez duela babestuko esan du. Argazki nagusian, Vicente Moreno aldagelatik Belazetara sartzeko tunelean. Titularrean, Vicente Morenok agintea hartu du Osasunan. La Ligak Aresok Getaferi egindako gola aukeratu du denboraldiko onenen bezala. Hori koloreko berrietan, alde batetik Ane Garmendia, Oier Santamaria eta Álvaro Gurbildo izeneko 3 ikasleentzako Nupeko Brunet saria. Beste alde batetik Unai Laso pelotariaren hitzetan, nire izaera lehiakorra nire esentzia da eta kantxan ateratzen dut. Goiko berrietan batetik Siemens Gamesak 430 kaleratze iragarri ditu estatuan. Bestetik mutualitateek haurdunaldiko arriskuagatiko bajak atzeratu dizkiete osasun langileei. Beheko berrietan alde batetik Nafarroako maskaren erosketa
Koldo kasuarekin lotu nahi du UPNek. Beste alde batetik, Auzitegi Gorenak ez du onartzen bitarteko langileak finko bihurtzea. Jarraian, Ibarrolak udaletxean duen bulegoa 52.000 euroko kostua izan du. Bukatzeko, Funes, Karkar eta Andosillaren kexak osasun sailaren aurkakoak. Diario de Navarraren titular nagusian, Espainiak Palestinako estatua onartu du eta porrot egin du Israel lasaitzeko ahaleginetan. Sánchezek Hamasi zilegitasuna kendu dio, baina Tel Avivek bere aurkako erasoak berretsi ditu. Argazki nagusian, ezkerretik Javier Taberna, Nafarroako Ganberako presidentea, Maria Teresa Gil Bazo, Europako Zuzenbide Institutuko oinarrizko eskubideen taldeko presidenta, eta Nafarroako Unibertsitateko irakaslea, eta Javier Lareki, Europako taldeko lehendakariordea. Titularrean, abstentzioaren arriskuak. Eskuineko berrian, Gorenak errefusiatu egin du bitartekoak finko bihurtzea, oposiziorik gabe. Ezkerreko berrietan batetik, Siemens Gamesak 430 lanpostu murriztuko ditu, zati bat Nafarroan. Bestetik, justiziak arrazoia eman dio foru gobernuari Audenasaren aurka. Jarraian, Abalosek Koldo tramaren kontratuak ezagutzen zituela uste du UKok. Goiko berrietan, alde batetik, Herripagaina auzoaren kontsultari buruzko zalantzak. Beste alde batetik, Vicente Morenoren ilusioa, zorionekoa naiz. Gara egunkariaren titular nagusian, Espainiak Palestinako estatua onartu du eta porrot egin du Israel lasaitzeko ahaleginean. Espainiako estatuak, Irlandak eta Norvegiak ofizialki onartu dute Palestina estatu gisa, bakeari laguntzeko erabaki historiko batean. Israelek juduen genozidioa bultzatzea aipatzen du. Argazki nagusian altuna daukagu. Honen hitzetan, oreka existitzen ez dela jakin behar da. Erdiko berrian, Getxoko irakasle bat ikertzen ari dira adingabei sexu abusuak egiteagatik. Ezkerreko berrietan, batetik, Europan emantzipatzea gero eta zailagoa da. Bestetik, Etxepare Institutuko lehen lehendakaria den Aizpea Goenagaren hitzetan, nire estrategia zen eginez erakustea. Berriaren titular nagusian, irakasle bat ikertzen ari dira Getxon ikasle batzuei sexu abusuak egitea leporatuta. Europa ikastetxeko 4 urteko 4 neskaren familiek jarri dituzte salaketak. Ustezko erasotzailea 30 urteko gizon bat da eta 3 ikasturteetan egin du lan eskola horretan. Zentroak eskolatik baztertu du irakaslea. Argazki nagusian, Gazako barne desplazatuen kanpaleku bat, atzo Rafah hirian. Titularrean, keinu bat hondamendiaren erdian. Espainiak, Irlandak eta Norvegiak Palestinako estatua aitortu dute. Israel, ordea, Rafahra sartu da tankeekin. Goiko berrian, lurrez estali obra. Laborantzaren kezkak antzerkian. Eskuineko berrietan, alde batetik, mugimendu sozialistari jaietan betoa kentzeko eskatu dute 150 kulturgilek. Beste alde batetik, Europako bozen kanpaina hasieratik oihartzun txikia izan du Ipar Euskal Herriko politikan. Azkenik, Siemens Gamesak 4.100 lanpostu kendu nahi ditu, batez ere bulegoetan. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Siemens Gamesak Nafarroan eragin dezaketen murrizketak iragarri ditu. Mundu mailan izango dira murrizketak eta oraindik ez dute argitu nola eragingo duten Nafarroan, naiz eta bulegoetan izango dela iragarri duen enpresa batzordeak. Irteera naturalak baliatu nahi ditu enpresak eta ahalik eta kaleratze gehien saihesteko lanean ari dira sindikatuak. Uztailaren erdialderako deitu dute enplegu mahaia. Eskuineko berrietan alde batetik Jose Luis Asensioren hitzetan, mugikorrak eskaintzen duten guztia kudeatzeko gai direnean izan behar dute sarbidea gazteek. Bataz beste 11,2 urterekin izaten dute Nafarroako nerabeek mugikorrerako sarbidea. Datu hauekin kezkatuta, duela zenbait hilabete guraso talde zabal bat biltzen hasi zen, gaiez hitz egin eta eztabaidatzeko. Nerabezaroa mugikorrik gabe elkartea sortu dute. Gazteei mugikor bat ahalik eta beranduen emateko proposamena dute. Benetan halako bat kudeatzeko prest daudenean. Beste alde batetik, Burlatako Axular elkartea bere 40. urteurrena ari da ospatzen aste honetan.
Axular elkarteak 4 hamarkada daramatza euskara eta euskal kultura sustatzen Burlatan. Aste honetan kultur egitarau oparoa prestatu dute eta larunbatean Amaia Ruiz Markolain herri mugimenduetako egiragileari eraman diote Ekilore saria. Kultur asteko egun nagusian. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara. Oraingoan, pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako Nafarroako sareak 30 urte betetzen dituenez, Gara Gonzalezekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Bueno, 30 urte hauek ospatzeko hainbat jardunaldi egin dituzue urte honetan zehar, ezta? Baina horrekin sartu baino lehen, kontatu iguzu pixkat zer da Nafarroako sarea? Hori, 1984 urtean jaio zen elkartea. Elkarteen federakuntza bat da, hau da, 1984 urtean, hainbat elkarte erabaki zuten pobrezia eta bazterketaren kontra borrokatzea, ez? Elkarte horiek zaugarritasun egoeran zeuden pertsonekin lan egiten zuten, eta ikusten zuten elkarrekin indar gehiago egin zezaketela zaugarritasun egoera dauden pertsona horien ahotsa plazaratzeko, ez? Eta Nafarroako populazio guztiari erakusteko ahots hori. Beraz, elkartu ziren, 1984 urtean, eta gaur egun 34 elkarte garaia da, elkarrekin lan egiten dugu, eta ideia beti berdina izan da, 30 urte hauetan, pobrezia eta bazterketaren kontra borrokatzea, ez? Eta borroka horretan, bestelako edo lan ekitaldi eta bestelako jarduerak egiten ditugu, ez? Hiru alderdi nagusietan lan egiten dugu, alde batetik intzidentzia politikoa esaten dugun hori, dela azkenean gaur gure Nafarroako politikariak izaten dira legeak estatzen dituztenak, eta lege horiek betetzea bermatu behar dituztenak, beraz, horiekin behin eta berriz gaude hizketan, eta saiatzen gara, hori zaugarritasun egoeran dauden pertsona horien ahotsa kontutan izatea, haien errealitatea ezagutzea, eta sortzen diren legedi eta norma eta gauza guztiak pertsona horiek horien egoera kontutan hartzea, ez? Eta beti begira da hori sustatzea saiatzen dugu. Beste aldetik, logikoa denez lan egiten dugu elkarte guzti horien arteko harremanak eta lana girotzen, eta hor baita lan asko egiten dugu jarduera ezberdinak proposatzen edo formakuntza ezberdinak proposatzen. Azkenean, badira 34 elkarte, denak pobreziaren kontra borrokatzen dute, baina bakoitza errealitate ezberdin baten inguruan, ez? Badaukagu elkarteak drogomenpekotasunarekin adibidez lan egiten dutenak, eta badaukagu beste elkarte batzuk hitz egiten dutenak edo lan egiten dutenak jantoki batean, ez? Beraz, ezberdintasunak oso handiak dira, baina guztiak, 34ak, pobreziaren kontra borrokatzen dute, ez? Eta orduan, elkarrekin, elkarlan horretan edo hori sustatzeko, saretik baita egiten dugu lana. Eta azkeneko alderdia izaten da, hori Nafarroan egiten dugu lan, Nafarroan daude elkarte guztiak, eta Nafarroako populazioa borroka hontan zerikusia dauka, hori oso argi daukagu, eta horregatik sentsibilizazio lanak egiten ditugu, Nafarroako populazio eta herritar guztiak borroka honetan zeo zer egiteko, ez? Eta, alde batetik erakusten diegu Nafarroako pertsona guztioi zein da zaugarritasun egoeran dauden pertsonen errealitatea, eta beste aldetik baita eskatzen diegu, ez? Nolabait guztion erantzukizuna dela borroka hau eta guztiak zeo zer egin dezakegula egoera honekin bukatzeko. Eta aipatu duzu helburuak hasierako berdinak direla, baina lan egiteko modua aldatu egin da 30 urte hauetan. Azkenean hori 30 urte dira eta hasierako sormen horrekin ideia edo helburua gaur egun jarraitzen du, baina egia da 1994an populazioaren 6%, pobrezia, Nafarroako populazioaren 6% zegoen bazterketa egoeran. Gaur egun 14,5% da. Beraz, errealitatea asko aldatu du. Gainera, pobrezia egoera hori baita asko aldatu da, ez? Azkenean, 1994 urtean
bazegoen drogoen arazoa larria eta egoerak ezberdinak ziren eta gaur egungo arazoak eta errealitateak oso ezberdinak dira. Bai ezaugarritasun egoeran dauden pertsonen egoerak, badauzkagu askotan lan bat daukaten pertsonak, baina lan horrekin ez da nahikoa hilabete bukaerara iristeko, ez? Beraz, horiek baita ezaugarritasun egoeran daude, hori 1994an imposiblea zen, ez? Lana baldin bazen eukan, gutxi gora bera, etxea ordaintzeko haina zen eukan eta elikagaiak erosteko haina zen eukan, ez? Baina gaur egun ez da hori errealitatea. Beraz, egiten dugun, edo egin dugun, 30 urte hauetan egin dugun lana asko aldatu da, baina beti fokoa beti ezaugarritasun egoeran dauden pertsona horietan jarri dugu, eta ikusten dugu errealitatea gaur egun edo zenbakiak gora egiten dutela, ez? Kasi bikoiztu egin dugu 30 urte hauetan pobrezia edo bazterketa egoeran dauden pertsonen kopurua, eta gainera errealitateak zailagoak izaten dira gaur egun, ez? Porque faktore askoz gehiago kontutan hartu behar ditugu. Eta ze faktorekin lotzen duzue gorakada hori? Hori, justo aurten 30 urteak betetzen ditugula, argi ikusi dugu, ez? Egin izan nahi dugu, hilabete bakoitzean faktore horietako bat aztertzea, ez? Eta argi ikusi dugu 12 hilabeterekin ez dela nahikoa, zeren faktore asko daude kontutan hartu behar direnak, ez? Baina gehien edo garrantzitsuenak izan daiteke, izaten da osasun arazoak eta nola pobrezia egoera bat ekarri ditzazkeen osasun arazo larriagoak edo osasun arazo larriak izatea ekarri ditzazkeela pobrezia egoerak, ez? Hau da faktore oso garrantzitsua eta gaur egun eta COVID-aren krisiarekin oso argi ikusi genuena. Bestalde, hezkuntzaren arazoa, ez? Nola hezkuntza maila baxua duten familiak edo pertsonetan, gero bere haurrak normalean baita hezkuntza maila edo hezkuntza arazo larriagoak izaten dituzte, no? Eta beste ziklo bat ematen da hor, beste biribil bat. Eta noski ere gaur egun, eta hau da, izaten ari da azkeneko urteetan alderdirik edo faktorerik garrantzitsuena, etxe bizitzaren inguruko faktoreak, ez? Nola gaur egun prezioak oso altuak izaten dira, eta arazo larriak eta benetazko krisi larria bizitzen ari gara gaur egun etxe bizitzaren inguruan, ez? Eta gero, ezin ahaztu enpleguaren faktorea edo generoaren bretxaren inguruko bestelako pobreziaren faktorea. Nola, uste duzu aldatu dela enpleguaren kalitatea edo urteetan zehar? Eta, zer da zuentzako kalitatezko enplegu bat? Hori aztertu genuen, justu hilabete honetan izan genuen jardueran, azkenean, lehen esan dudan bezala, ez duela 30 urte enplegu bat izatearekin, gutxi gora bera nahikoa zen eukan bizitza duin bat izateko, ez? Gutxienez, etxe bizitza hipoteka ordaintzeko eta elikagaiak erosteko, inkluso nolabaiteko opor batzuk izateko, ez? Sencillo, baina izateko zerbait, ez? Eta gaur egun errealitatea ez da hori. Enpleguaren kalitatea asko okertu da, badauzkagu ordu gutxiko enpleguak, soldata baxuko enpleguak, enplegu asko beltzean ordaintzen diren enpleguak, eta gero kondizio oso txarrak dituzten enpleguak. Beraz, gaur egun enplegu bat izatea ez da nahikoa bizitza duin bat izateko. Eta oso argi ikusten dugu elkarteetan lan egiten duten pertsonekin, ez? Badauzkagu, agian 8 orduko lan bat duen pertsona bat, baina ez du nahikoa jasotzen, nahiko dirua jasotzen, alokairu bat ordaintzeko, ez? Porque alokairuen prezioa asko igo da. Eta gainera, azkeneko urteetan, elikagaien prezioa baita ikusi dugu nola asko handitu da, beraz gaur egungo soldatak ez dira nahikoak bizitza duin bat izateko, ez? Beraz hor, bi faktore ikusten ditugu kalitatea, enpleguaren kalitatea oso txarra da, ordu gutxiko direlako, soldata oraindik baxuak direlako, eta gainera prezioen igoera sekulakoa izaten ari da, ez? Beraz, gaur egun oso zaila izaten ari da, inkorporazio hori edo bazterketa egoeratik ateratzea enpleguaren bitartez. Eta zuek Nafarroan zehar lan egiten duzu, ezta? Eta hainbat, elkarte zarete, eta nola koordinatzen zarete denen artean? Azkenean hori Nafarroako sarea gara eta Nafarroa osoan zehar lan egiten saiatzen gara, errealitatea da eta gau ezin dugu
ez esan. Errealitatea da, elkarte gehienak Iruñan lan egiten dutela, Iruña edo ondoan, eta baita Tuterako elkarteren bat badauzkagu. Baina, oraindik espazioaren hainbat lurralde edo hainbat leku pixkat solte geratzen dira. Orduan, bai, gure lan hau izaten ari da azkeneko urteetan, errealitate horiek ezagutzea, ez? Bidasoan zer gertatzen da, edo Tafaian zer gertatzen da, ezagutzea eta errealitate horiek baita ekartzea, ez? Eta politikoei kontaraztea. Gero Nafarroan zehar nola egiten dugu lan? Bueno, gaur egun teknologia berriei esker egia da, errazago dela, ez? Zoomen bitartez egite ditugu bilerak, hori bai, elkarte guztiak, 34ak elkartzen gara bilabetetan behin, eta hitz egiten ditugu arazo guztien inguruan, eta, bueno, hori, gaur egun teknologia berria gutxienez, aukera hori ematen digute errazago egiteko. Eta 30. urte hurren hau ospatzeko hainbat jarduera egin dituzu, ezta? Eta, bueno, zeintzuk egin dituzu eta zeintzuk dituzue programatuak? Hori, lehen esan dituen bezala, ez? Hilabete bakoitza eskaini nahi izan diogu alderdi konkreturen bat, hasi ginen urtarrilean behar basikoen inguruan hitz egiten, eta nola janariaren inguruan, eta elikaduraren inguruan, kalitatezko elikadura bat bermatu behar dugula pertsona guztientzat, eta gaur egun Nafarroan hori ez da gertatzen, eta errealitate hori aztertu genuen. Otsailean osasunaren inguruan aztertu genuen, osasunaren errealitatea, lehen aipatutako zirkulo hori, nola osasun txarra eta pobrezia oso harreman estua daukaten. Martxoan etxebizitzaren inguruan hitz egin genuen, esan bezala, gaur egungo arazo larrienetariko bat, eta aztertu genuen gure inguruan, Bizkaian, Gipuzkoan eta beste realitate batzuetan zer egiten ari dira arazo hau konpontzeko edo saiatzeko, ez? Eta realitate horiek aztertu genituen. Apirilean ez genuen jarduera ireki bat egin, baizik eta elkarteen inguruko jarduera bat egin genuen, eta komunitatearen garrantzia aztertu genuen, ez? Nola gure inguru hurbila ze garrantzia dauka pobrezia egoera horiekin bukatzeko, ez? Eta horren inguruan erreflexio ezberdinak egon ginen egiten. Eta beste egunean, pasaden astean, maiatzan, enpleguaren inguruan hitz egin genuen, eta enpleguaren kalitate hori aztertu genuen, eta neurri berriak sortzearen beharra ikusi genuen. Eta etorkizunerako dituzue prestatuak? Bai, justo hurrengo hilabeterako parlamentuan egingo dugu evento txikiren bat, oraindik ez dugu asko kaleratu, hemen primizian, 10ean izango dugu parlamentuan, eta ideia da, bazterketa egoeran dauden pertsonak hurbiltzea politikariei, ez? Eta nolabaiteko elkarrizketa txiki batzuk sortuko ditugu, eta horrela, hori bazterketa egoeran dauden pertsona horiek hitz egin dezakete buruz buru edo frente a frente, ez? Politika egiten duten pertsona edo parlamentarioekin, ez? Beraz, oso evento interesgarria izango da, txikia izango da, eta gutxi batzuk egingo ditugu, baina garrantzitsua iruditzen zitzaigun baita protagonismo hori ematea, ez? Bazterketa egoeran dauden pertsonei. Udan zehar gure sare sozialetan egingo ditugu jarduera ezberdinak, immigrazioaren inguruan eta bretxa digitalaren inguruan egongo gara errealitateak aztertzen. Gero irailean generoa eta pobreziaren inguruko hausnarketak egiteko intentzioa daukagu, eta nola pobrezia egoeran dauden pertsonen artean gehiengoa emakumeak dira, ez? Eta errealitate hori aztertu nahi dugu, eta nola baiteko tip berriak, ez, edo ze egin dezakegu egoera hori aldatzeko, ez? Gero urrian gure hilabete estrella izaten da, eta urtero daukagu 3-4 evento ezberdin, beti badaukagu nolabait parlamentoan eventoren bat, eta gero, urriaren 17an pobreziaren eta bazterketa egunaren eguna da, eta hor nolabaiteko ekitaldiak egiten ditugu baita. Azaroan hezkuntzaren inguruan azterketa ezberdinak egin nahi ditugu, eta nola hezkuntza eta haurren hezkuntza oso garrantzitsua da, bai pobreziaren kontrako diskurtso edo diskurtso rasista horiekin bukatzeko,
bai hezkuntza bazkenean hezkuntza ona izaten baduzu enplegu honetara sartzeko aukera izango duzu, ez? Eta horren inguruan aztertuko dugu. Eta urtea bukatuko dugu gizarte eskubideen alde borrokatzen, ez? 10ean izango da gizarte eskubideen aldeko eguna, eta horren inguruan azterketa ezberdinak egingo ditu. Eta zer rol dute zuen ustetan politika publikoek egoera guzti hauek saihesteko edo? Justo, hurrengo hilabetean ikusiko dugu parlamentuan egiten dugun ekitaldiarekin, baina ekitaldi hori prestatzeko daramagu 2 hilabete tailer ezberdinak ematen, eta bazterketa egoeran dauden pertsonekin hitz egiten, zer kontatu nahi duten, aztertzeko, eta esaten diegu behin eta berriz, azkenean politikariek direla legediak sortzen dituztenak, legediak betetzen diren edo ez diren betetzen aztertzen dutenak, eta azkenekan izan daitezke diskurtsoak diskurtsoak mahai gainean jartzen dituztenak dira haiek. Beraz oso garrantzitsua da gure elkarlana sustatzea eta behin eta berriz gu egotea, ez? Haien inguruan eta esatea, ez ahaztu egoera hauek bizitzen dituzten pertsonak dauzkagula Nafarroan, eta pertsona horien babesa bermatu behar dutela, ez? Azkenean haiek dira Nafarroan bizi garen guztion babesa bermatu behar dutenak. Eta haiekin kontaktuan egon zarete urte hauetan zehar? Bai, 30 urteetan zehar, gure gora berak izan ditugu kontaktu horietan, batzutan errazago da, bestetan zailagoa jartzen digute, baina bai saretik egiten dugun lan garrantzitsuenetariko bat hori da, ez? Politikarekin hitz egitea, gogoraraztea beti pertsona egoera ezberdinetan daudela, eta egoera horiek kontutan hartu behar dituztela, eta hor gaude behin eta berriz bilerak eskatzen, legedi bat egiten denean gure aportazioak eskaintzen, eta hor lan nahikoa egiten saiatzen gara, egia da gero, beti bezala politikariek behien jokuak eta haien politikak daukatela, baina gure lana horrela egiten saiatzen gara. Eta zuen ustetan herritarrak honen inguruan kontzientzia daukate edo? 30 urte hauetan zehar, egia da, errealitatea eta errealitate soziala asko aldatu da. Duela 30 urte kontzientzia soziala gehiago geneukan orokorrean, eta agian gauzak kalean borrokatzen ziren gehiago, eta gaur egungo errealitatea da, kontzientzia hori orokorrean badaukagula, eta Nafarroan konpromezua daukaten pertsona asko ikusten dugu, baina egia da, reivindikazio horiek ez direla inbeste kalean ikusten, bestelako sare sozialetan ikusten dira, edo bestelako elkartetan edo agrupazioetan ikusten dira borroka horiek, ez? Eta hori, sareari baita behartu gaitu nolabaiteko reivindikazio horiek aldatzea, ez? Eta, ikusten dugu, egiten ditugun jarduera eta guzti horietan pertsona asko hurbiltzen direla. Baina beti eskatzen dugu, eta baita da hori gure papera, ez? Beti eskatzea konpromezu gehiago, ez? Gizartearen elkarlana ez badaukagu borroka honetan, oso zaila izango da, porque presioa egin behar diogu politikariei, baina baita gizarte bezala nolabaiteko konpromezuak sustatu behar ditugu. Eta zuek zerbait egiten zuen saretik jendea sentsibilizatzeko? Gure sare sozialetan, behin eta berri saiatzen gara egiten dugun guztia kaleratzen, baina egia da normalean urtean behin gutxienez saiatzen gara kanpaina espezifikoak egiten, justo pasaden urtean egin genuen bat, non pobrezia eta bazterketa egoeran zeuden pertsonen ahotsa kaleratzen du genuen, ez? Eta bideo txiki batzuk egin genituen, haien errealitatea helarazteko, ez, edo ezagutarazteko. Eta agia da kanpaina oso polita izan zela, eta asko ikusi zela, baina azkenean beti uste dugu oso txikia geratzen direla kanpaina hauek, ez, eta gu oso ambiziosoak gara, eta beti egunero horretan egotea gustatuko litzaiguke, baina, gutxinaka egiten dugu gure gauzatxoak. Eta, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, edo jendeari zerbait
esan. Hori, beti bezala, eta sariketik etortzen garen guztietan esaten dugun bezala, guztion konpromesua behar dugula, borroka hontan, bakarrik elkarteak, bakarrik zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak borrokatzen badugu ez dugu ezer lortuko, uste dut konpromeso sozial bat behar dugula, diskurtso gaur egun bogan dauden diskurtso rasista, aporofobo eta guzti horiekin bukatzeko baita guztion konpromesua behar dugu, eta hori eskatzen dugu zaretik, ez? Baina konpromesu hori edo konprometitzea pertsona guztiak. Bueno, gara, mila esker gurekin egitera etortzeagatik. Mila esker zuei, gonbidatzagatik. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena giro eguzkitsua izango dugu. Egunaren hein handi batean zerua oskarbi egongo da, goio deifin batzuekin. Arratsalde erdialdetik aurrera eta batez ere egunaren amaieran kantauri isurialdean lanbro edo behe-hodeiak agertuko dira, bereziki kostaldetik gertu. Iparraldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean hegoaldean zakartu egingo da. Temperatura maksimoak pitxin bat jaits litezke, baina oro har antzekoak izango dira. Ostegunean udazken itxura hartuko du eguraldiak, batez ere ipar partean. Kantauri isurialdean zerua estalita agertuko da eta euria egingo du. Bustitzeko probabilitatea goizean eta eguerdian izango da handiagoa. Arratsalde gauean hodeitzak zertxobait arintzera egingo du. Hegoaldean ez dugu euririk espero eta goizean hodeiak ugaritzen joango dira. Arratsalde amaieran berriz ere ostarteak zabalduko dira. Temperatura maksimoak jaitsi eta 17-18 gradu artean geratuko dira. Araba eta Nafarroa hegoaldean baliteke 20 gradu ingurukoak edo altuagoak izatea. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara oraingoan Maite Lunbierrekin gaude aritu elkarlan saretik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatik. Arituko kide bat atxilotu zuten, ez da, pasaden asteetan, eta zer da gertatu dena? Bai, orain dela 3 aste gure arituko elkarlaguntza sareko kide bat eskolako atsedenaldia zegoen, arratsaldeko 6 aldera gutxi gora bera, arituko beste kide emakume batekin hizketan eta txantxetan. Eta pasatzen ari zen gizon bat emakumeari hurbildu eta ea gure kidea molestatzen ari ote zitzaion galdetu zion. Honek ez erantzun zion, behin eta berriro, baina galdetzera etorri zen pertsonak erabaki zuen biolentza matxista egoera baten aurrean zegoela. Emakumeak ez esan arren guri esan zigun gainera beldurra sentitu zuela eta azkenean bikote zirela erantzun ziola eta zeren uste baitzuen hau como faktore babestzaile modu bat izango zela beste kidearentzako. Eta halako batean foruzaina gizon hori foruzain gisa identifikatu zen eta agente gehiagori deituko ziela esan zien eta pixkat geroago gela barruraino sartu ziren eta gure kidea atxilotu zuten eta komisaldegira eraman zuten eta gau osoa pasa zuen kalabozoan. Ia 24 orduz egon zen atxilotua eta 6 ordu pasa arte ez zioten bere inguruko inori abisurik pasa ean ote zegoen. Eta atxilotu gisa izan ditzakeen eskubideak ere zeintzuk ziren ulertzeko ez zioten aukerarik eman itzulpena izateko. Eta, azkenean, 2 pertsonen adierazpenaren ondoren genero indarkeria prozesua itxi zuen epaileak eta beste prozesu bat ireki zioten instrukzioko juzgatuan. Bai ere, esan beharra dugu, egoera konplexu bat izan zela eta zaila dela hainbat egoera biolentzia matxista gisa identifikatzea, asko direlako biolentzia honek zeharkatzen dituen eta hartzen dituen formak, baina gure kide emakumeak hasieratik baztertu zuen indarkeri matxista egoera baten aurrean zegoela eta unero jaso zuen babesa eta behar zuen laguntza ala balitz zegokion salaketa egiteko.
bai, eta hori. Eta emakumeak ez baldin bazuen salatu, zergatik atxilotu zuten? Edo zein da dagoen hor azpi arazoa edo? Pues badakigu, bueno, hau ez da kasu isolatu bat, eta errelato hau egiturazko arrazismoak zeharkatzen duen beste kasu bat dela, eta non egunerokoan lege zein edo zein poliziak aurrera eman dezaken jarduna instituzionaletzen duen arrazismoa baten ondorioa bat da, ez? Pues salatzen dugun kasuak hori, ez? Argi erakusten du nola eguneroko egoera bat, ez? Txantxetan egotearen kalean, pues delitu izatearen susmagarri bihurtzen den polizia eta instituzioen interpretazio arrazista eta diskriminatzaileengatik. Eta gainera, ondorio hauek larriagotzen dira deportatzeko aukera dagoenean edo paperak galtzeko mehatxuak daudenean, eta guzti honek sortzen duen beldurrarekin, bakardadea eta ezin egonarekin, ez? Eta aipatu duzu ez diotela interpreterik jarri nahi, edo ez diotela interpreterik jarri. Nola da posible hau atxilotuaren eskubide bat izan da emateak edo? Pues bai, horrela da, ez? Legean agertzen da atxilatutako pertsona baten eskubideak informazioa edo eskubideetan informazioa ondo ulertzeko eskubidea dagoela, eta itzultzeko eta interpretaziorako eskubidea duela, baina ez da ere harritzen, zeren askotan ematen dira kasu hauek itzulpena ez egotearena, ez? Eta hau zaurgarritasun handiagoa sortzeko estrategiaren parte bat da pertsona arrazializatuentzat, ez? Baina hori, 118. Artikulan de la Ley de Enjuiciamiento Criminal 13/2015 esaten du, ez? Leporatzen zaizkizun gertaren berri izateko eskubidea duzula eta doako itzulpena eta interpretaziorako eskubidea duzula baita ere. Eta gure eskubideak hizkuntza ulergarri eta eskuragarri moduan eman behar direla, pertsonaren adinera, ezintasunera eta ulertzeko gaitasuna kontuan hartuz, ez? Baina hauek ez dira bermatzen. Eta zergatik uste duzu gertatzen direla egoera hauek, eta nola islatzen da begirada arrazista poliziaren ekintzetan edo? Pues uste dugu poliziaen ekintzan estigmek eta aurreritziak nola jarduten duten erakusten digula oso argi adibide honek, ez? Eta begirada horrenpean honek oso ondo azaltzen du sos arrazakeriak, ez? Hainbat profil susmagarri eraikitzen dira eta haiekin oso modu bortitz eta neurgarri batean esku hartzen da, ez? Eta profezia egikaritzeko saiakera bat moduan eurek sortzen dute irudia eta nolabait hori justifikatzeko beharra dute. Azkenean, sosek esaten duen moduan, ez? Profilik zelatatuena da gehien zelatatu behar dena, azkenean. Eta nola ikusten duzu arrazakeriaren arazoa edo Iruñan, eta pentsatzen dut bilakaera bat izan duela, baina oso motela zuen ustetan. Honen inguruan ere sos arrazakeriak egin du hausnarketa gehien, eta bai hauek diote arrazismoari dagokienez 2023. Urtean aldaketa gutxi egon direla honen inguruan, eta arrazismoa eta gorroto hizkera larritu dela eta kronifikatzen ari dela espazio publikoen eta ere instituzionaletan bai. Eta beraiek esaten dute bizitzaren prekarietatea gero eta handiagoa denez eta oinarrizko beharrak betetzeko zailtasunak direla eta marginitan dauden pertsona hauen estereotipoak eta aurreiritziak indartzen direla, ez? Eta ere diote, errelato arrazista eta kolonialak asko kalatu duela espazio guztietan eta erraminta moduan jardun duela privilegio eta arrazakeria sistema mantentzeko. Gainera, politika instituzional guztien oinarri dira hauek, ez? Eta sektore instituzional batzuetatik arrazismoaren kontra borrakatu nahi da honek nola funtzionatzen duen eta zer den eta non sustentatzen den ulertu gabe, ez? Adibidez, arrazakeria eta xenofobiaren aurkako lege desberdinak
kolektiboetatik egindako eskakizun historikoei bizkarra eman die, edo atzerritartasun legearen erreformak ere argi erakusten du nola egoitza baimenak merkatuko beharretara lotuta daudela, ez? Eta adibidez, erregularizazioan migratzaile mugimenduak, adibidez, oso pisu gutxi ematen zaio, eta honek iniziatiba legislatiba popularren bidez egin zuen proposamen bat 500.000 lagunen egoera erregulatzeko, ez? Eta ez zaio, eta hor dago, ez? Eta instituzioan dauden aurrerapenak, sos dioen moduan, orduan, jartzen dute mahai gainean arrazakeriak jarraitzen duela, eta sistemarako tresna gisa funtzionatzen duela. Eta gainera hau, arrazismo hau birkontzeptualizatu egin da, eta murriztu dute honen esan nahia. Eta arrazismoa sortzen eta iraunarazten duten kausa sakonen erronkara ez da joaten, ez? Eta arrazakeria hau instituzionala edo soziala dela uste duzu? Bueno, pues biak ez, izan daitezke guk egiten dugu borroka asko instituzioen kontra, eta ere kolektiboetatik gero eta gehiago jabetzen ari gara logika zigortzaileak nola funtzionatzen duen, zeinek kondenatzen duen bazterrean bizitzeko agindu soziala betetzen ez duten pertsona horiek, ez? Eta honek ere lagundu aldigu mugimenduetan logika hauek predezitzen edo aurretik jartzen preste egoteko. Eta, Eta nola aldatu dezakegu egoera, zer egin dezakegu herritarrok honi buelta emateko edo? Egoera hau oso mingarria da, ez? Eta sistemak berak etengabe gure botereak kentzen digu, eta gero gure burua ahalduntzeko eta justizia eta reparazio bilatzeko ardura uzten digu, eta honek sortzen ditu frustrazioa, gutxiagotzeak, beldurrak, beraz, lehenik eta behin egin behar dena errekonozitu behar dira existentzia bera ja dela erresistentzia prozesu bat, eta bizipen hauek erresistentzia modean ulertu alditugula. Baita bazter horietan bizi direnak eta hortik euren proiektuak eta sareak ehuntzen dituztenak resistentzia moduan ulertuz, ez? Eta gainera akatsik egiteko eskubiderik gabe bizi direla. Eta baliabide eta pertsonen ustiapenen oinarritutako mundu ordena injustu honi eusteko datozen migrazioen kausa sakonak ikusarazi eta salatu behar ditugu baita ere, kapitalismoaren barne horretan daudenak, ez? Eta ez da bateragarria eskubideak bermatzea immigrazioa eta fronteren kontrolan daudenean, ezin dira bermatu. Gero ere, salatu behar dugu, nola pertsona migratuak errekonozimendu falta eta susmoaren eta biktimizazioaren begirada horren daudela egunero, eta baita ere, uste dut, ezin dugula emigratu eta arrazializatu pertsonak eskubideen subjektu pasibo gisa hitz egiten jarraitu, sino subjektu politiko gisa baizik, ez? Orduan, berdintasun edo eskubide juridikorik gabe zaila da honi aurre egitea, baina kaletik benetako beharrak marrazten dituzten proposamen errealak daude, ez? Adibidez, arrazakeriak eta arituk honetan daramagu denbora, eta ere udaletxean egin genuen kontzentrazioarekin kasu konkretu hau egunekotasunaren dagoen violentzia bat dela esaten dugu eta oso orokorra dela salatu genuen, baina prozesu hauetan bakardadea eta abandono instituzionala oso altua denean premiazkoa da herritarrek babes emozionala eta politikoa bermatzean saiatzea kaletik eta aktivitatetik, eta gainera ere militantziatik arrazakeri hau eta honek dakarren violentziak salatzea ere. Eta pertsona arrazializatu eta migratzaileak dauden tokietan, polizia gehiago biltzen dela esango zenukete? Bai, talde jakin batzuk susmagarritzat lehen esan dudan moduan hartzen dira etengabe,
eta jazarpen eta praktika batzuk jartzen dituzte martxan beraiekin, ez? Adibidez, polizia gehiago egotea pertsona razializatu edo migratuak ibiltzen diren lekuetan, edo baita ere identitate kontrolak egotea profil etnikoaren arabera, eta hauek etengabe handitzen doaz, eta gainera legez kanpokoak dira. Eta egoera administratibo irregularrean dauden pertsonak atzerritarren brigadaren aurrean joan daitezen eskatzen zaie zitazio bidez, ez? Gainera, ere parte hartzen duten agenteen kopurua formetan neurriz kanpo egoten da interbentzio eta aktuazio hauetan, segurtasun perimetro handiagoak ezartzen dira ere justifikaziorik gabeko katxeoak, edo hizkuntza bortitza edo esplizituki arrazista erabiltzen da beraiekin. Eta ere indarkeria erabiltzen denean, hau justifikatzen da erresistentzia moduan edo autoritateari egindako atentatu bat izan delako. Eta poliziak berak legeak ez baitu betetzen, nola egin dezakegu edo dezakezu zuek hau salatzeko? Guk salatzen duguna da gehiegikeria eta polizialia indarkeria errotik deusestatzeko beharrezkoa dela haiei ondorioei, orain gertatu dena kasu hau salatzea, baina baita ere zergaitiei aurre egitea, ez? Adibidez, poliziaren aktuazioa arrazistei aurre egiteko, atzerritartasun legeari ere egin behar diogu aurre, edo gure arituko kideen etxegabetzeei aurre egiteko, jabetza pribatuari ere egin behar diogu aurre. Eta gure ustez, poliziaren gehiegikeriak eta atxiloketa arrazistak salatzeko, poliziaren beharra bera ere salatu behar dugu, eta bai behar hau duen sistema bera, ez? Eta hau dena salatzeko, aipatzen duzun hau dena salatzeko, aurreko egunean kontzentrazio bat egin zenuten, ezta? Bai, egin genuen udaletxean orain dela 2 aste azken, sos arrazakeriarekin batera, antola gaitezen polizia indarkeriaren aurrean, atxiloketa arrazistei ez, lelopean zegoena, ez, kasu hau salatzeko. Eta kasu individual honetatik irakurketa kolektibo eta politiko bat egin genuen, esan ez, ez dela kasu isolatu bat, eta atxiloketa arrazistak etengabe pasatzen direla Iruñan. Uste dugu erantzun eta harrera ona izan zuela, bai jendea eta kolektiboen partez. Eta kasu konkretu honen bilakaera nola izan da, nola bukatu da? Berez, genero indarkeriaren barruan sartu zuten, gero deusestatu zen eta instrukzioko juzgatura pasatzen, eta orain dela aste bat ja esan zigun abokatuak eta artxibatu egin zela kasua. Orduan, pozik gaude horrekin bai. Pozten naiz azkenean dena ondo atera izana, eta mila esker egoera gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei egiten duzuen lanagatik. Ondo segi, Maite, agur. Mila esker, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.